Ezekiel 14 urteko mutil gaztea da. Bere ama eta arreba Mariarekin bizi da. Leon, etxea, Ezekielen lagunak dira. Lauron artean kuadrilla ederra osatzen dute. Kuadrillan Ezekieli Ros bezala deitzen diote, izan ere neskez inguratua bizi da. Leon laguntaldeko handia eta indartsua da, motorzalea. Kuadrillako isila da eta edozer esan aurretik oso ondo hausnartzen du. Berriz, maitasun kontuetan azkarrena da, baita berritxuena ere. Lokal bat du eta esan daiteke kuadrillako leku ezkutua dela. Apustu bat egin du neska ederrenari norkeman lehen musua. Aukeratuena Elena da. Elena neska argia eta alaia da, ile horia. Maria ere aukeratuen artean dago. Maria Ezekielen arreba aukeratuen artean dago ere. Maria mutila baino zarragoa da. Abustuaren ondorioz kuadrillaren artean hainbat eserraldi eta girotxar sortuko dira. Nork irabaziko du apustua? Ezekiel.